luzez joetak aritu gara, zaldiak bezala lan gogor eginez. Goizetik arratsaldera, egun bat bestearen atzetik, baina azkenean, bai azkenean, aste bukaera heldu da. Orain iritsi da atseden hartzeko garaia, atea ireki arnasa sakon hartu, eta lagunekin batera alde egiteko. Aurrera goazen zein ederra den, eguneroko kezkak atzean ustea, eta errepideak nora eramango gaituen ikustea. Hiritik urrungoaz, herriska txikien artean barrena, zelai berdeak, basoak eta muinoak zeharkatuz. Burua freskatzen da, bihotza pozik jartzen da, eta izeak aurpegi aukitzen duenean, bizitza berriro harin sentitzen da. Ai, zein atsegina, ai, zein ederra den. Ez begiratu alde guztietara. Zenbat arau. Lasai, lasai. Igandea gurea da, gau libre gaude. Ez dago alarmarik, ez dago presarik, ez dago bilerarik, ez dago ordutegi zorrotzik. Hau gure oinak eta gure barreak, errepidaren erritmoan doaz. Errepideak urrun jarraitzen du, ez dugu helmuga perfekturik behar, elkarrekin gaudenean.